Mondragon Goi Eskola Politeknikoan San Pankrazio egunez arrautza jaurtiketa lehiaketia iten daue. Aurtenguan 3 sari banatuko dituzte, 3 sari nagusi, bata arrautzia apurketan etxakonari, beste bat distantzia luziena iten dauenari eta 3. bat berrikuntzari. Eta konsolazioko beste 3 sari be egongo dira. Aurtenguan askotariko proiektuak aurkeztu dituzte ikasliak eta honena ikustia izango da. Begira, zelako proiektuak indikusten aurtenguan. Zer da hemen eskutan dakotzun tramankulo hau? Astronauta koete bat, eta azkenean hemen pisu asko jarri genuen. Zekin? Kartulinarekin eta kolarekin, eta horrela pisu gehiago lortzeko. Eta gero hemen papel nola moztutak, eta gero arrautza hemen, eta idea da horrela erortzea eta amortiguatzea eroria. Ia ze pasekin dan, animo! Arrautzi apurtu dela ikusi dugu, ia beste sarixaen bate irabazten dozuen? Agian, ez dugu uste, baina, agian hor gaude. Disfruta egunakin, eskerrik asko. Eskerrik asko, zuri. Eta hemen dator beste hegazkin bat, konta idazu ze proiektu garatu duzu zuek? Indeu hegazkin bat lehenengo gerra mundialeko hau ezela, ze planeadore hona zian, eta erresa hau. Itxurazkoa zan, hasi que. Hoi hasi egiten da. Hasi da? Aberren egiten. Hasi da lehiaketia, hemen lehiua zabalik, helburu orduan arrautzi ezapurketia, alik eta distantzia hundixena bebai, ez da? Bai, hoi da. Eta arrautzi hemen txen ikusten dugu, begiratu, hor jarrika dakotzue, helburua zuen asmu orduan gaurkoa zein ja? Principalmente, distantzia luzen aitea, euskatu gabe. Primeran, itxengo dugu, noiz esaten dozkoen prest dauzen, prest, ez da? Venga animo! Arrautzi osorik eta gordinik, beraz, helburuetako bat behintzat lortu duzu, pozik? Bai, oso pozik. Ikusten dugu, proiektuetako bat, zein Dumbo ero zelakotzen? Bai, Dumbo hori da. Konta idazue, zela garatu duzue proiektu hau, arrautzian nun joango da, azaldu idazue. Arrautza, barkatu, hemen dago. Rompan? Ez, barruan. Barruan, ez dut ikusi hori da, hortxen apixatxua inxatzue? Bai, eta, Hori, aziratik argi geneukan, gure sormena edo landu nahi genuela, egia da ez dakigula egan egingo dauen edo ez, baina ideaz berdinak eduki genituen eta Disney mundu horretan nahi izan gendun batez be sakondu. Eta hori Dumbo aukeratu gendun hori bere belarriak eta aprobetsatzeko hegaldia optimizatzeko eta hori izan da orokorrean gure prozesu kreatiba. Ze hortik aurrera egon gara hori improvisatzen eta improvisazioan garatu, oinarritu gara gure garapen aurrera eramateko. Eta zuen kasuan zein jozu, arrasateko erentzugia edo zer da hemen dakotzun eskuan? Bakarrik nautaldian, orduan, indot, maien sugea, dara ketzalkoat. Eta zelatan okurritxatzu hori ikia? Ez dakit, idea hori okurritu jaten eta politza idotzen jat, orduan hori saiatu nasitzen. Erakargarrixa behintzat bada, proiektu berritzaile bai, edo? Ez dakit, idea apur bat loko izan zen eta aurrera naman nuen. Eta espero dut desapurtzea. Hori galdetu behar notzun, nun da barrautzia? Hemen barruan da. Aguan edo atzera gorputzea? Baitu, gorputzan hasieran. Arrautza jandu, orduan, eta barruan dauka. Begira. Ez dakit, espero dozu sarin bat irabaztia? Izan be, espada apurtzen espero, ez? Baina lehenengo esapurtzia da.
Bueno, bai, holako gauzat, bai. Globo bat nahi dugu simbula, así que horretik. Egazikin dauen globo horreiakua. Bueno, egan, gauzara ez buskatzea. Elburu orduan arrautzi ezapurketia. Bai. Eta ikusi zaituzte gor azkenengo sokatxuak eta lotzen, ez dakit proiektu hau garatzeko denpora asko hartu duzuen, azken txampan ibilizan? Bueno, igual nahi baino denpora gutxio eskaini diogu ez, baina, bueno, nik uste azkenian bastante desente gelitxu dela, así que, a ber, ikusiko dugu ze pasatzen da. Eta hemen ikusten dugu hegazkin bat, ero? Bai, hegazkine, eta arrautxo dago hemen kaja baten barruen sartunde, eta ikusten da horko zulotik. Hori da, esan dozta, arrautzi ikusi behar dela, ez da? Ikusi behar da, eta kajan barruen, sartukuz kartulina zatiek amortiguetako, eta golpea zitzeteko hain gogorra. Begira. Orduan arrautzia, hor ondo babestuta dagoela uste duzu? Ba, ia, gero bota baino lehen aukenduko txeko hau, azago ezin arabili, eta dau hemen goien pegeta. Eta ia ez ban apurtza. Hori da, izan be, materiala erabili izan dozuena danok, material berdina erabili izan dozu, ez da, bera? Papela eta pegetako kola, bueno, eta kordelak. Orduan, esponja moduko hori, gero kendu inbiarko duzuen. Hori da. Hau da, eusteko, kaja eusteko. Gero ja, kenduko gu. Eta hegazkinan itxura, hau ez dakit, txikitan abila zinan hegazkinakin, eta horrek papelezko hegazkinakin egan luzo iken da baino horreikiako gakitien, edo? Igual, Leonardo da Vinci ikindako abioian edo, beste nire lankiak esan duzte, ba, ingo gu holan, bale. Eta gero sartu honek ordela kasa hau eusteko, eta listo. San Pankrazio bilen da, hemen horako kutxa bat inozue, konta idazu, ze asmoki? Ez da oso estetikoa, baina bueno, barrua dago bastante beteta, eta erdin deu kaja bat, eta arrautza geldi dago. Eta orduan, espero dugu behintzat sarin balortza estetikoa ez, eta igual urrutina iristena bai, eta puskatzetan ere bai. Así que, hortan zentratu gara. Orduan zuen helburua hoxe izan da ez? Azkenen 3 sari desberdin dauz? Hoi da, estetikoa ez dugu. Barruan, zekin dau beteta? Kartoiakin, kartoiztatik txikik eta amortiguatzeko bezala. Eta ikutza dazu notatzea, osa da, bai. Beteta, bai. Eta erdin beste kutxa badakau, jarrita. Eta ideia hau nondik sortu xatzuen? Denen artean hasi ginen pentsatzen, eta esan genuen, azterrek motibatzegu gehiago. Ez duz estetikoa egitea, eta esan genuen, ez. Nahiago dugu alurruti bota, eta berraiatzean, eta oso ikaiatzean, eta gehiago indartxu bezala. Konta idazu, ze moduz joan da aurtengo arrautza jaurtiketa hau? Bueno, ondo, beti bezala, denetik pixkat, batzuk ondo, beste batzuk ezain ondo, eta ondo, politi izan da. Ikasle bentsat gustora ikusi ditugu, euran proiektu horreikin helburuak argi zituzten? Bai, gustora ikusi. Eta berez, ze helburu dako lehiaketa honek? Lehiaketan helburu azkenean ariketatxo bat da, ikasgai baten barruan, eta da, limitazio batzuk eman da, problematika bati soluzio ematea. Problematika da, arrautza osorik mantentzea, eta limitazioak materialak. Kartulina, soka eta kola. Kola berua. Bai, bueno, kola ez dio zehazten noiz tipotako kola, baina zelo adibidez ez dio guzten, eta horregatik gelditu da bat kanpoan. Hori gurentzun esati ez da, azkenean arau batzuk dauz eta horreik bete biadia. Bai, alaxe da. Aurten, 25. urtez? Bai, 25 urte die, baina hor pandemiakin nik uste 24. edizioa dela. Bat ematen zinunin, orduan, bai, 25 urte bai. Zabarren urtinia jaudalako. Kopak bezala, Horimorikena eta haudan kontutan hartzean zarixe da. Gure hauen ustez berrikuntza zarixe merezidu zuen Fiat tramankuluek. Hortxe tramankulo eta guzti. Hau, eta hor dauken merezikeko zarixe.